Sustrai Erakuntza Fundazioak Nafarroako tren korridorearen alternatiba aurkeztu zuen atzo arratsaldean Iruñan. Tren publiko eta sozialaren aldeko proiektua dela adierazi dute. AHT gelditu plataformak iraingarritzat hartzen baitu Nafarroako gobernuak egindako proposamena. Fundazioko kide Pablo Lorenteren esanetan, egungo baliabideak erabili eta hobetuko dituen azpiegitura baten aldeko proiektua izan dadin nahi dute. Abiadura handiko trenaren inguruan egindako hainbat ikerlan hartu dituzte proiektu alternatibo honen oinarri bezala. Besteak beste, ekologistak martxan elkarteak pasaden ekainean kaleratu zuen Nafarroan behar dugun trena izeneko txostena. Oinarri horiekin trenbide paralelo bat proposatzea izan da Sustrai Fundazioaren helburua. Haien hitzetan, egungo trenbidearen ondoan beste bat eraikita trenen arteko aurreratzea eta gurutzatzea ahalbidetuko litzatekeelako. Hain zuzen ere, Santander eta Torrelavega hirien artean ezarri den eredua. Proiektuan azaltzen denez, trenbideko abiadura eta eraginkortasuna handituko litzateke. Bestetik, atzo ere Nafarroako gobernua osatzen duen lauko alderdiak bilera izan zuen Madrilek egindako proposamenaren erantzunean lan egiteko. Alderdiek ez dute euren jarrerak aldatu eta desadostasunak dirau gaiaren inguruan. Gobernuan nagusi den geroa baik, estatuak proposatutakoarekin bat etortzeko beharra nabarmendu du. Nafarroak behar dituen ezaugarriak betetzen dituela argudiatuz. Beste aldean, Euskal Herria Bildu, Izquierda Ezkerra eta Podemosa aldugu taldeek proiektuari oposizio garbia azaldu diote. Datorren urteko aurrekontuak onartuko ez dituztela adierazi dute trenbide korridorearen proiektua barne hartzen badute. Atzoko bilerak Manu Ayerdik jakitera eman zuen kontraproposamenaren puntu klabeak lantzea zuen helburu. Korridorea integrala izatea eta horren finantziazioa hitzarmen ekonomikoaren bidezkoa izan dadin. Hala ere, alderdi politiko bakoitzak bere iritzia berresteko baino ez zuen balio izan. Oraingoz ez da beste bilerarik egonen, baina Nafarroako gobernuak esan du ez duela Madrilera erantzunik bidaliko laukoarekin hitz egin aurretik. Bestalde, pasaden astean Nafarroako gobernuak iragarri bezala, atzo jarri zuten abian korridoreari buruzko prozesu parte hartzailea. Dagoeneko eskegita dago trenbide korridorearen inguruko azalpen bideoa Nafarroako gobernu irekiaren webgunean. Horrekin batera, biztanleek informazioa jasotzeko hainbat dokumentu ere eskuragarri daude bertan. Prozesu parte hartzailea loteslea ez izan arren, biztanleei informazioa eskaintzeaz gain beren galdera edota iradokizunak plazaratzeko balio izanen du. Urriaren 15 izanen du epemuga. Bidaiarientzat eta merkantzietarako ahalmen nahikoa duena eta nazioarteko estandarrak betetzen dituena.